Gabon Euskalakari, Andoainen hasi zan lehengo ostegunean korrika eta kilometro bat 2000 ere bete zuen eta 2000 ere bete du, baina ez edonon, Ibai Zabalen erdian izan baita. Kaikuk Lutxanako arraun taldeari eman dio lekukoa. Ara! Zerulurrak astindu oihu gordin batekin gure mugak gainditu Bizkaia gaur protagonista korrikan eta bizkaitarrik ez gurean. Gipuzkoarra dugu lehengoa, Zigor Etxaburuak, Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskara zuzenaria, Gabon Zigor. Gabon zuei ere. Eta beste aldean Gasteiztarbi, biak ikasleak, Raquel Bibanko, Gabon. Kaixo, Gabon, zurine. Eta Maite Pascual, Gabon bioi, eta eskerrik asko berton izateagatik. Gure saioa jarraitu baduzu, badakizu zein den lehengo galdera. Zer da zuretzat korrika? Zigor, zer da zuretzat korrika? Jo, emozioa. Emozio handi bat, eta piztualdi bat, ez? Bi urtean behin berriz ere piztualdi potente bat, hoixe. Horixe. Eta, Raquel eta... Niretzat korrika da Euskal Herrian antolatzen den egitasmorik politena, ez bairik gabe. Euskaraz bizitzeko, euskara bultzatzeko, bi urtean behin, gero eta denbora pasa ala, nik behintzat emozio handiarekin bizi izaten naiz, eta jotake, korrikarekin. Esan dut 3 gonbidatu gaudela, baina laugarren bat ere badugu hor, txikitxo hori. Horixe. Eta zer da, zeuk ekarri duzu, Raquel? Bai. Panpintxo hau oparitu zidaten, Usurbilen urtarrilaren 26an, bai, ospatu zen, edo AEKak antolatu zuen omenaldia Euskara ikasleontzat, eta, bideoaren grabaketa parte hartu genuenentzat oparitxo politau eman zidaten. Hori da, ikasle guztiak zarete omen du, baina, zuk hartu duzu denen izenean nolabait, oparitxo hori. Bai. Eta, Maite, zuretzat, zer da korrika? Nik uste duzu, zuk oso ondo primeran esan duzula, da oso hunkigarria, oso berezisa, eta batez ere gogoratzeko hor gaudela, danok, Euskaldun Zarra, Euskaldun Berrik, eta ailegatuko direnak, eta aurrera, helbidea bakarrik aurrera da, ez da atzerapenik ja. Eta bigarrena, 18. korrika dugun eskero, zein izan zen zuen lehenengo korrika? Non harrapatu zintuen zu, lehenengo korrika? Segurona lehenengoa oroitzen duana da aurren aixialdian aritzen nintzen, begirale, eta gogoratzen dut korrika 9, oroitzen dut oso ondo, aurrekin kantua lantzen, Alex Sardu ikuste eta abesten zuela. Ona aukera... Bai, eta abesti hura aurrei ikaragarri gustatu zitzaien, gogoratzen naiz abesti politia zela. Eta ja segidan nahikan sartu nintzen, orduan urrengoak saltza guztian, korrika guztiak bezala, saltza, pegatina, kartela, pegata, pankarta, AEK. Hori da, izan ere korrika sasoian, AEKako irakaslentzat lana... Biderkatitu zen, bai. Biderkatitu zen. Baina gustora, Bai.
Eta, zuen lehenengo korrika? Gogoratu ondo data ez dakit, baina nerabean, ez dakit zenbat urtekin, gogoratzen dut Gasteizen bukatu zenean korrika, agian orain dela 5-6 edizio, gogoratzen dut foruen parantzan, Gasteizen foruen parantzan, bukaeran josuen eskizu, esen gaurko gatibu, baizik eta eskizu. Eta, bueno, eskizu, eta, egon zinen. Eta, bueno, denbora urtea pasagala, 2 urtean behin, kuadriakoekin edo lagunekin korrika egiten, behintzat zatitxo bat. Eta bereziki 2009ko urteko korrika, Gasteizen ere bukatu zen korrika, 16. edizioa, eta bueno, gainera, gogoratzen dut data zehatza, apirilaren 5ean, bai, udaberria, eguna eguzkitsua, plaza, Andra Mari Zuriaren plaza jendez beterik, Zeledon egunean baino gehiago, eta hori, baita ere, kuadriakoekin, korrika egin genuen, lagun baten alabatxoekin, ere, joan ginen, eta, bueno, egun osoko ekintzak, antzerkia, dantzak, oso onkigarria. Eta hurrengoa, 2011koa, ez zen hain berezia, bueno, nik ezin nuen parte hartu, bueno, bajan nengoelako, baina, bueno, disfrutatu nuen beste modu lasaiago batean, nire auzoan, begiratzen, pasatzen, baina gustora. Eta aurtengoa ja, bueno. Aurtengoa gero kontatuko diguzu luze. Maite kontatuko digu bere lehenengo. Ba, egia esan, ez dut gogoratzen, ez daukat argi noiz izan zen lehenengoa, baina ez zen txikitan, ez zen nerabean, ni pixka berandu xago harrapatu zait kontu hau, baina bai bereziare bai 2009koa. Pendiente neukan, dana daukagu bandeja de pendientes bat bizitzan eta ni neukan korrika lekukoa eramatea eta urte horretan posible izan zen eta benetan emozioa ezin da konta hori bakarrik, bueno. Hori oso potentea, korrikan aritzea, berezia da. Baina lekukoa hartzea, nik aitortu behar dut urduri jarri nintzela. Bai, oso urduri. Aurreko edizioan uste dut izan zala, lehenengo aldia, eta urduritu nintzen, izan zen, duela 2 edizionez goratzen. Baina izan zen... Zelako erantzukizuna. Bai, beira zer den, egur zati bat... Bai, hori da. Baina ez da egit. Oraindik jartzen zait, bai, oiokordia jartzen zait. Dana hau ez duen ezagutzen jendea, seguro, zuk esaten duzuna bezatzen du, baina zer da, sati hori eramaten duzu eskuan, gero beste bati pasatu, eta hori da, hain urduri eta hain emozioan jartzeko, hori eta gehiago. Zergian lekuko horrek berekin dakarren guztia, ez da? Eramaten bai dugu. Simbolo handi bada, ez. Aurreko baten lankide batzuekin hontaz hitz egiten, eta ezin genuen, konturatzen gara, ez? Ze simbolo horretan zenba gauza jasotzen diren, ez? Pasatzen dezuna, ematen dudala, ez da ekit, zure semela behi utziko diezun oinordekotza, indezakezu horrekin esplikazio bat, ikaragarri sakona eta barrez. Eta ez dugu inork ezer esaten, baina urduritzen gara. Negarra egiten dugu, izaten da, esan nahi dut, jendeak hori dana barruan badaki. Esan gabe badaki zer ari den egiten, ez? Hau asmatuzunak, horrek bai merezi duela. Horrek bai merezi duela, Nobel bat. Hori egin behar da bizitzan. Bandeja de pendientes ez da egon behar, hori egin behar da. Emozio hori, urduritasun hori guztia atzo izan zen Bilbon, askok parte hartu baitzuten korrikan, eta hemen ditugu atzo arratsaldeko irudiak.
Venga, el de Terra, Astiro. Hola, Pampe. Tranqui. Ez dago prisa. Hola, Pampe, venga, aurrera. Unibertsitateko saria hemen, lekuko eramaile. Pipi topa. Batorrea! Aupa zuen! Aurrera! Tomate horrea. Gura berrien zartu garata. Aster, tomate horra, kende henduak. Aster beiztu itxiz. Antzean utziko dugu aster beiztua. Bien bitartean hemen dugu. Hemen ditugu gai batzarreko lagunak. Lagun, batera! Gazte, ez da gazteketa. Tranquilo. Zorionak bestuko ikastera. 50 urte. Baina urte batzuk, zorionak. Bila aldetik urte. Aupa bila familia. Aupa zure. Bila familia. Erenta gora. Eman leguko gari. Tipi tapa. Lekuko eramaileak, entzun mesedez. Lekuko eramaileak, entzun mesedez. Entzun. Ikeragarria da atzetik datorren jendetza. Tira. Egiratu batzena. Basurteko langileak ditugu hemen. Euskararen alde egiten dut esfortzu horretik. Opa zure! Opa Bilbon eta Otorriko! Gaur, horrela, parteko begiratu batzera. Arrastia berrik alde! Hemen dator Korrika! Zorrikaldeko merkatari elkarteko da! Oio bize, Astiro! Korrika! Txandaldaketa, eskerrik asko! Erretasunez, altzatu lekikoa! Tipi topa! Horrika! Zenbat euskaldun datozen Korrikarekin bat! Urtean! Zure ezker gaitza bile euskalduntzei lagunok! Gareten guztiei! Zuentzako da Korrika hau! Zuentzako! Eskuaie, venga dantzatzen! Gozatu Korrikaz! Bide, nere! Altza, zure bide! Ondo, Bilbo, zarion! Aupa zue, eskerrik asko! Gale gure! Olibe eta herri zigarre! Astiro! Korrika! Ez alderri mertzea kartele lehitukoa! Urkera! Txara berri bat! Eta tonga da zegoen! Tonga da zegoen! Bizi eta gaitatu euskara! Herriana unok! Tipitata! Zorionak euskara karriera! Gole! Eta hemen horrekin, dukeko kontartzako kilometroa! Gero jai herriko izan dira! Zorionak gaitzekoa! Ondo, abituko bidera. Ondo. Ondo,
Hortxe ikusi ditugu atzo Bilbon korrikak zenbat kilometro egin zituen, zenbat jentek parte hartu zuen, baina badakizue Bilbo osorik ikusteko aukera eta auzo ikusteko aukera ere baduzuela gure webgunean, 11.tv-en, hor herri atalean, beraz nahi duzunean sartu eta hortxe. Ez ikusten dugu ze emozio dagoen hor lekukoa eskuz, zenbat jentek parte hartzen duen, ez da? Zuenetik pasatu da, Gasteiztik pasatu da. Asteartean. Hori da, lekukoa aurten ez duzu eramateko aukerarik izan, lanean egon baitzarete, ez da? Lanean ez da lana ditzeko, bai, kolaborazioa egiten, kasu honetan, trafiko moztu behar dugunez, txirrindulariekin, o txirringaz, egon gara, zeharkatu eta gurutze hauek tapatzen. Gasteizko errotondak. Japatu horiek. Ez diela behin eta berriro. Eta oso talde benetan majua eta potolo, egon gara, 40 pertsona uste dut, egon ginela. Eta denon artean, hori, pixka laguntzeko, dana erraza eta fasila ateratzeko. Hori behar da, korrika gauza handi bada. Hori dana beharrezkoa da. Hori ere bada, korrika. Eta korrika bizitzeko beste forma ezberdina ere eta potente ere. Nola ikusten dezu zuk hor zaudela, esara ezer, esara inor, baina nola pasatzen den jendea, nola egiten, esan komentatu duguna, lekunkoa eskuz pasatzen, nola bizitzen da jendea, eta zuk hor, zurea hor jartzen, laguntzen. Oso emotibo baita. Forma ezberdin bat, forma asko egongo dira eta hori da beste bat. Gainera aurrera zaitezte, hori ikusteko nola etortzen diren, lekukoeki, kilometro, jendearen aurpegien emozioa, umeen emozioa, Urduritasuna ere, jendea taldeak itxaroten, eta guk igual hori lehenago pasatzen ginen bizikletarekin, eta jende, baina badator edo ez, eta jendea nola urduritasun horretan zegoen itxaroten, ez? Eta bai, badator korrika eta txaloka eta holan hori bizitzekoa da. Gainera ikusten duzu nola handitzen den korrika. Jentea batzen. Hasieratik erdialdera heltzean, kutxikaletik, pasatu zenean... Desborda. Bukaezina. Gainezka. Raquel, lehen esan dugu, hortxe daukazula, omenaldiko panpintxo hau, izan ere, solasaldiak hori eman Euskara Elkarri dokumentalean parte hartu zenuen. Kontatu pixka bat, nola joan zitzaizkizun, ez da? Zuk Unazulu galderekin egin zenuen elkarrizketa. Nola konbentzitu, nor joan zen zure gana, noiz... Ia, eman horren berri pixkatxo bat. Gabonetan, pasaden Gabonetan, Jon Sánchezek, ezagutuko duzu zurine Aikako irakasle bat. Berarekin hitz egin genuen lengoan telefonoz. Gaur? Ez lengo batean, Gasteizen izan zenean. Jonek eta biok ezagutu genuen elkar barnetegi batean, Arantzan. Arantzan. Nire irakasle izan zen, eta Gabonetan deitu zidan proposamen hau egiteko, grabaketan parte hartzeko. Horri irudiak ikusten ari gara. Unak Zugalderekin, eta asko ez nuen pentsatu, egia esan behar. Bai! Ez, zain askar ez, baina, hartu nuen retoa bezala, banekien urduritasuna izango nuela, baina ona da niretzat. Hartu nuen motivazio txertaketa bat. Hori da, erronka bat eta zan hau egin behar dut. Bai, euskararekin hori, demostratzeko egiten ari naizen esfortzua euskararekin, bai egunero klasera, etxerako lanak, ikasi, azterketak, zertarako balio du, hemen nago, eta bizi izan naiteke euskaraz mintzatzen, orduan, hori da txertaketa, emozio txertaketa bat izan zen. Dokumentala ikusi nuenean, iruditu zitzen, euskara ikasleak dira, eta zelako lasai dauden kameran aurrean hitz egiten. Harritu nintzen. Ematen du, Unaz eta zu betiko lagunak zaretela,
Eta... Justu 10 minutu baino lehen elkartu ginen, 10 edo gutxiago, Denbora justuarekin heldu ginen biok, pasaden urteko azken eguna izan zen, abenduaren 31an. Aitu? Bai. Urtea guzteko modu polita. Unaz Madrilen bizi da, eta aprobetxatu zuten Gabonetan Gasteizera joan zelako, eta oso ia dena improvisatuta, bai, aldez aurretik, grabaketa ze baino lehen, nik komentatu nioen seri buruz, hitz egingo genuela, gero komentatu nion kasualitatez ezagutzen ditut Unaz Ugalderen lehengusua eta lehengusina, komentatu nion, eta galdetu zidanea aktoreza nintzela, esan nion ezetz, esan zidan nire harridurarako urduria zegoela, eta ni handa ja, ezin du zineztu zuk urduri, eta oso mutil jatorra urbila, bai. Eta gustora. Bai, grabaketa egin ondoren, joan ginen kamarak, Jon, Edurne, taberna batera, komentatzeko egindako lana, eta, imaginatu, tabernan jende gehiena Unaz begiratzen, argazkiak eskatzen. Raquel, gero dokumentalean bertan, Unazek galdetzen dizuia zergatik hasi zinen euskara ikasten, eta hori da, askotan irakaslei biligarenok eta geure buruari egiten diogun galdera, eta zergatik, zein da motivazioa. Eta zure erantzuna izugarri gustatu zitzaidan. 14-15 urterekin edo, ez dakite, maitemindu egin zinela euskararekin. Bai, horrela sentitu nintzen, horrela esan nuen benetan izan zen gezi kolpe bat bezalakoa. Bai, ni voleibolean jolastu dut urte asko, eta nire voleiboleko taldekide batek bazekien euskeraz, euskaldun berria zen, eta partidu bat bukatu ondoren, kiroldegian entzun nuen solasean beste neskekin, eta geratu nintzen kriston inbidiarekin. Orduan, une honetan erabaki nuen ikasi behar nuela. Dezen denborarekin, urteak pasa, eta asko, eta urte honetan joan nintzen barnetegi batera. Orduan jarratak erabaki zenuen, barnetegira joan? Bai, 3. urratsa edo 4. urratsa. Urrengoan ere, barnetegi batean, nerabean, imaginatu, barnetegi batean, tailerrak, euskaraz, herriko jaiaz jaiz, primeran pasatu, eta ikasi aldi berean, eta gero trinko bat egin nuen, irailean, gero denbora faltagatik utzi behar izan nion ikasteari, eta orain dela 3 urte edo administrazio publikoan lanean hasi nintzen, eta berriro. Euskaltegira, jotake, ega gainditu arte. Borroka luzea. Baina, zigor, esan du, euskararekin maite mindu egin zela. Zer egin dezakegu denak euskararekin maite mintzeko, erakartzeko, polita litzateke, ez? Horrela... Nik uste gauza asko egin ditugula hortarako, ez? Herriak hainbat eta hainbat ekintza eta gauza ludiko asmatu ditu, atsegin eta erakargarri egiteko euskara. Ez dakit zenba gehiago inditzakegu. Desente egin ditugu, korrika bat da, eta euskararen festak asko dira, ez? Modu batekoak edo bestekoak asko dira, eta nik uste zabaldu ditugun mezuak erakartzeko eta atsegin egiteko asko egin ditugula. Eta ez bakarrik mezuak bidali, baita ere sorkuntza, ez? Esan nahi dut, gure kantuak, gure liburu bat zailagoa da, ez? Irakurtzea ez badakizu hizkuntza, baina soinuak edo euskararen soinuak, abesti batetik sartzen direnak, edo bertsolari batzuk ikusita, edo gauza horiek erakargarri eta badira. Eta ikusten dute herri bat, ikusten da jende bat, atsegin ondo pasatzen ari dela, nahi baduzu hizkuntza arrotz batean, ez? Eta hori bera bada erakargarri. Jende askorentzat izan da erakargarri. Nik uste bide hori asmatuta dugula eta ondo xamar egin dugula.
Hitz horiekin geratuko gara momentu batez eta iragarkiei paso emango diegu. Euskara erakargarri egitea hori da gure erronketako bat, eta korrika era bat erakargarria da, batez ere txikientzat. Atzo Etxebarritik pasatu zen korrika, nahiko berandu, baina bitartean txokolatada eta festa ederra antolatu zuten. Etxebarrin ere, euskararen alde! Etxebarrin ere, euskararen alde! Ika, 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 korrika! Tipitapa, tipitapa, korrika! Horrela. Bueno, oso ondo. Abera pustu bat gehiago? Prest zaudete orduan korrika egiteko. Zer da korrika? Da eskaleritik egiten den Lasterketa bat, ezta? antzekoa. Euskararen alde egiten dena. Euskararen aldeko lasterketa bat, ezta? Eta zer da egiten dena? Pues korrika egin. Eta zer eramaten dau eskuan? Ez dakit nola, baina da... Lekukoa, ezta? Bai. Bueno, Berbalapikokoek lagunduko dugu txokolatea eginaz eta txokolatea banatuz. Hau sortu zen euskara lantzeko eta Etxebarrin euskara entzuteko batez ere. Ze jakin bagenekien jenteak bazekiela euskeraz, baina esen entzuten. Orduan pentsatu gendun, oso ona izango litzatekeela, talde batzuk sortzea eta euskaraz hitz egiteko, elkarren artean ezagutzeko ere bai, eta euskara hitz egiteko. Gu hartuko dugu lekukoa Utzun Alkartearen izenean. Nahiko puntual etorri da, Entzunak daroa lekukoa. Zenbat jende Etxebarrin, hau peza. Denetarik egiten du, esan dute sotio elkarte badala, orduan arlo guztietan lantzen dituen elkarte bada. Sokoldaritze ikastaroak, mikologia elkarteak ere parte hartzen dute horretan, netari pixka bat. Bueno, gaur Etxebarrira heldu behar da korrika, ze plan deko zuen? Gu egongo gara hemen dantzatzen pixkat, ez da? Eta gero berehala etxera. Bihar aurreskolara joan behar dugulako, ez da? Baina lehenengo txokolatea jango duzue? Txokolatea bai, unasek bai jango duela, ez da? Deno korrika! Txikia egin dozue, ez da? Zer egin dozue, kontatu? Korrika bat egin, eta joan gara frontoia dantzatzera. Eta dantza? Eta gero guri egin digute kontzertu bat. Osea, kontzertu bat egin dugu eta hasi gara dantzan. Guri diskoteka frontoi barruan. Diskoteka egin dozue frontoi barruan? Zegoen DJ-a. Nik uste dut badagoela jentea, batez ere jente gazteak badakiela, baina ez dela erabiltzen. Hori da gogorrena, ez? Eta orduan, hori bultzatu behar dugu, erabilera, hori importantea. Hori da agian zaiena kasu askotan? Hori ze da. Euskara badakite, ikastolan edo eskoletan eta ikasi dute, baina gero beraien artean erderaz segiren dute. Eta apurbet hortik ere badoa aurtengo korrikaren leloa, ez? Eman euskara elkarri. Zer iruditzen zaizu leloa? Oso polita. Gainera hori. Horrela egin behar dugu eta egin dugu aurretian ere, ez? Lehen gure gurasoetik eta hartu dugu, gero beste batzuk ikastoletan edo euskaltegitan eta hori da, ez? Egin behar duguna jarraitu behar duguna egiten. Korrika txikia egin dozue gaur goizean?
Eta esan digute musika ikusi dozuela, eta dana, gero kontzertua ikusi dozuela frontoia. Bai? Korrika egin behar duzu gaur? Bai. Korrika egin behar duzu? Bai. Bai, eta egin du gaur goizean. Bai, kastolan egin dozu korrika txikia? Bai. Eta lekuko eraman dozuzuk? Bai. Bai. Eta egin dozu epetu eta dana? Bai. Eta asko nekatu zara? Bai. Lekukoa eramateko ardura izango duzu gaurkoan? Bai, bueno, beste batzuekin batera, naiz izango ni bakarra. Bai. Magarren kilometroa korritu behar duzu. Zuk petoa jantzi eta venga. Hor daukat petoa, baina ez dakit zein den, benetan. Eta urduriz azkenean elkarte baten izenean lekuko hori eramatea eta... Bueno, oraingoz ez, seguro gero baiet. Momentu altzen denean, seguro baiet. Zenolako ardura da zuretzat lekuko hori eramatea? Hombre, pues ardura bai badala, egia esan da nuen espero. Egin da sosketa bat eta tokatu zait, orduan ardura bai. Gaia nik ikastola batean lan egiten dut, korrika txiki urtero tokatzen denean egiten dugu, orduan, bueno, importantea da. Familian bigarrena naiz, Orain urte batzu alaba nagusiak hartu zen be bai. Orduan ja prest daude, txanda eta dana jantzia. Bai, dia etorri naiz preso horretarako. Lehenengo txokolatea jana furtu. Zertu lehenengo eta... Likidoa zarelan agian gora bera. Baina korrika torteko oraindik apurtxo pasaten falta da, orduan lehenengo indarrak hartu, azukra buruet hartu eta gero korrika. Agian bai, ematen baiate zerbait bai hartuko nuke. Esan duzu ikastolan korrika txikia egiten duzuela, izan ere, korrikak hori dauka, ezta? Adin guztiako jendeak hartzen duela bere baita. Bai, gurean egizen pasaden astean, ostegunean, eta ikastola osoa, 2 urteko gelatik batxillergo arte, denek parte hartu zuten, bai. Eta zelan hartzen dute umeek, zer da galdetzen dutena? Galdetu ez, emozioz unkituta daudela, egia esan da, beraintzako ja bakarrik plastikozko poltsa gaztea da, gehiegi beraintzako, eta oso pozik ateratzen dira, egia esan da, bai. Korrikak hori ere badauka, ez? Mundu guztia jartzen duela pozik. Hori, pozik. Gurasoa pozik, parte hartutelako umeek parte hartzagatik, nagusiek azkenean laguntzen digutelako ume txikiekin, orduan guztion ardura da, bai. Txokolatada hori espatzen. Bai. Talada! Euskal Herrian beste inun ez dut uste horrelakorik egiten denik eta oso garrantzitsua da. Bai! Eman Euskara Elkarri aurtengo korrikaren leloa, ikasleak omenduak, eta badakigu Euskararen errealitatea Euskal Herrian ez dela bera. Izan ere, 3 herrialde eta 4 baten zatitxo batean ofiziala da, eta beste 3 eta bestearen 2 herenetan, nolabait esateko, ez. Hau da, gure inori kontatu ezkero, neko egoera surrealista dela esan daiteke. Baina horrela da. Baina herrialde danetan ez da, edo kanpotik ikusita, beti pentsatzen dugu Gipuzkoa benetan euskalduna dela, eta baina imaginatzen dut Gipuzkoan bertatik ez oso errealitate ezberdina biziko duzuela, eta izango dela, ez da, Zigor? Bai. Noski, herri bakoitzean ere bai, ez? Esan daiteke, guk esan egiten dugu. Gipuzkoa lurralde euskalduna dela, dituen oroar hartuta, zenbakiak hartuta eta Gipuzkoarren erdiak elebidun osoak gara, ez? Hori asko da, esan nahi dut, proportzioan, gainerako herrialdei begira, beti esan izan du, ez? Benafarroa badula ere, proportzioetan, Gipuzkoa baino gehiago agian. Kontua da, gero Gipuzkoan bertan, 2 Gipuzkoa ere badaudela. Eta hori ere nabaria da, esan nahi dut. Donostiatik Iruneraino, Gipuzkoa erdaldunago bat dago, eta Donostiatik Aretxabaletara, Oskoriatzara, Gipuzkoa euskaldunago bat, ez? Edo nola ere, ezin da, Euskaren egoera herrialdeka ezin dugu ibili mozten, zatiak egiten, bai kontuan izan behar ditugu desberdintasunak, lana ere horrela hobeto antolatzeko, Euskaren alde egin behar dugun lana hobeto antolatzeko, eraginkorragoak izateko,
baina zuk esan duzu, ez da posible da Euskaldunen eskubideak zonifikatuta egotia, ez. Hori da ezin dana. Euskararen aldeko lana bai zonifikatu daiteke, hobeto egiteko, egin behar duguna, baina eskubideak ez. Eta hori, Gipuzkoan zorionez, egoera onxamar batean gaude, eta hori aldeko dugu, egin nahi ditugun politikak ere bultzatzeko eta errezago egiteko, ez da? Baina pentsatu behar dugu beti Euskal Herri mailan, ez? Ze Gipuzkoan egiten dugunak lagundu behar dio Euskal Herriari. Eta hori, bintzak ahalegintzen gara hori kontuan izaten, ez da? Ez que finean batek egin dugunez besteari eragingo baitio. Bai, dudik gabe nahi dugu bideak irekita ez dauden tokietan, eta irekita dauden horietan bizkorrago joan, ez da? Orain korrikarekin ari garela, badugu presa, korrikagoaz, bizkorrago ere joan nahi dugu. Ze, euskara hizkuntza txikia da, inguruan dituen bi hizkuntza estatuen bi hizkuntzak oso handiak dira. Ez da kasualidadea, espainola izatea munduan hizkuntzari garrantzitsuenetako bat, kopuruz hiztunetan oso handia da, eta frantsesa ere ez da txikia, ez da. Orduan, ditugu bi hizkuntza oso handiak, eta gero gainera, bi estatuen jarrerak gure hizkuntzarekiko guztiz baztertzaileak, ez? Orduan, presa dugu, egoera arrunt batean ere gure hizkuntza zaila du horrelako hizkuntza indartsuen babesean edo haiekin batera bizitzen, ez? Orduan, presa dugu, inberritu gauzak, azkar eta ondo. Agian, presa dugunez, korrika hitza aplika dezakegu gure eguneroko jarduretan eta programetan. Korrika, badabil, Bizkaian gaur, bihar Donostia Gipuzkoara egingo du, Donostiatik pasako da, eta etzi helduko da Baionara, eta jakin nahi genuke Baionan zer izango den. Gabon, Kristof, hor zara? Bai, Gabon. Gabon, zeu zaitugu Baionako azken bestako arduraduna. Kontatuko diguzu zer izango dugunan, ara joango denak zer aurkituko duen? Bai, beraz, korrika maituko da eguerdi terditan, Baionako herriko etxearen aintzenean. Eta hor izanen da usaiako ekitaldia, mezuaren irakurpena. Bezala, eta gero hasiko da besta Baionako karriketan zehar, eta 3 puntu nagusitan izanen da besta hori. 2 kontzertu gune, izanen dira Esrebeltzaren kontzertuak, Itziarren Semeak, Obeliskrimon taldeak, baita ere Maialen JBR eta Patxi eta kompainia, adibidez. Eta azken gunean antolatu dugu bazkari bat, 500 pertsonentzat, eta bazkari hori Eskerriko Laborantza Ganbarak prestatu du. Eta gero animazioak karriketan zehar, txalangak, trikilariak, eta giro ikaragarria espero dugu. Baina, behagiatzen dut, giroa jadanik egongo dela, urduritasun hori izango dela giroan, ez da, Baionan bertan? Bai, giroa izanen da goizetik Baionan, hasiko dira deia korrika heldu aintzin animazioak, eta giroa berotuko da pixkanaka, eta Euskararen besta erraldoia izanen da espero dugu. Eta gaurtik lanean ari zarete bertan, igandeko festari begira? Bai, muntaketak hasi dira, eta bai, asteuntan lan hainitz, iparaldeko ekako langileentzat, baina ere plazer bat da korrikaren bukaera antolatzea. Eta gero, ikasleentzat ere, ginkana bat antolatu duzue 18. korrika hontan, eta bukaeran han Baionan izango da azken ginkana edo? Bai, ginkanaren finala handia, bai, izanen da Baionan,
Biak terditan hasiko da ginkana hori, eta gero ezin ditut informazioa initz eban, eta ezin ditut frogak esplikatu eta ginkanaren ibilmoldea esplikatu. Baina biak terditan hasiko da eta irabaziko duen taldeak bidai eder bat irabaziko du. Orduan ikasleak ziur posi joango diela, hemen ditugunak ere han izango dira, baina denok zain edo danok ikusteko irrika dugu hori, une hori, ez da? Mezua azkeneko kilometroa aekako arduradunok egingo duzue, igoko da oholtzara, eta lekukoa zabaldu eta mezua atera. Zer izango da? Kristof? Neork ezaki hori, zer izango da. Salbu itatzi duenak, Hori da, ezin dugunean sekretu bat. Sekretu handia, ez da? Hortaz, han izango gara, 12:00 herriko etxearen aurrean, udaletxearen aurrean, eta ara joateko gonbita egingo diegu gure ikusentzule guztiei, Kristof. Ados, bai, jende hain izan behar da Baionan, eta giro edera izanen da, sigur da. Ados, mil esker eta Baionan izanen gara. Ados, mil esker zuri, eta igande arte, beraz. Ongi da, Gabon, Kristof. Gabon, aio. Hortxe, ez da, Kristofek esan duena, 12:30 azken kilometroa bete ondoren, irakurriko da lekukoa, eta ez dakite zuek kinielarik edo egin da daukazuen nork irakur dezaken mezu hori. Kontxo. Arrastorik ere ez. Arrastorik ere ez. Merezi duen norbaitek, hori bai. Azkeneko, ohore bat da, hori ez da. Eta, pentsatzen dut, bilatuko dutela, ez dakit Ipar Euskal Herrian, ala Euskal Herri mailako merezimendu hori duen norbait, ez? Izango da, fijo, hori ziur badela. Eta zuek? Ez dut pentsatu egia esan, ez zaitu okurritu kiniela hori esaten zuen moduan pentsatzea, ez dakit. Baina bai importantea iruditzen zait, zuk esaten duzuna, ez? Merezitako bat izan behar da, jende asko merezi du, beraz. Bat aukeratzea, espero saiaz izatea, ez? Raquel, zu? Maitek esatuen duen bezala, ez dut planteatu, baina oso une berezia izan behar da. Bai mesua, bidaliko duen mesua eta nork. Nik asko oroitzen dut Martxelo eta Mendik irakurri zuen Iruñean, ez? Eta, merezi dute, oraindik ere merezi dute, jakina, beraiek ere. Baina orduan, izan zen unkigarria, ez? Eta beraientzat ere pentsatzen dut, ez? Olako aitortza bat ere beraiei egitea. Orain hasiera ere bada, ez? Hasiera aurten izan da Martin Ugalden, eta bertakoentzat, langileentzat, ni bertako langilea izan naiz, eta hori... Korrika 18 ere egin die beste egunari txiki bat. Beste aitortza bada, ez? Nun hasi, badu. Oso beti korrikan bi une garrantzitsu dira, nun hasi eta nun amaitu, ez? Arantzazun hasi zanean, edo... Ondo zigor, hori da, gure aplikazioan, bakizuen, sakelekoarekin ari garela jolas egiten aplikazioarekin, eta hori da, hain zuzen ere, azken galdera. Non hasi eta non bukatuko da korrika 18. Eta 3 aukera ere badaude, Antxo Ainen, da Badalonan bukatu, eta ez dakiz zer, baina, zigor zuk zeuk erantzun, non hasi da. Esan dugu, ez? Martin Ugalden, Ando Ainen. Eta bukatuko da? Baionan, ez da? Hori da. Ez da bidean galduko, ez? Espero dugu beltzea, ala izango baita. Eta gogoratu, behin galdera horri erantzuta, petoarekin argazkia egin eta igotzea besterik ez daukazuela. Orduan, dakigu korrika 18 non bukatuko den, eta hurrengo galdera, korrika 19 non hasiko da, eta non bukatuko da, ez dakit? Zer gustatuko litzaizueke? Normalean ez dago inon idatzita, baina bukatzen den lekuan hasten omen da hurrengoa. Hortaz, Lapurdin edo... Izan daiteke, bai, ez? Lapurdin non, ez dakit, baina... Berriro ere eta merezimenduen aritik, ni uste Ipar Euskal Herrian,
ideia bat botatzearren, uste ikastolek egiten duten lana funtsezkoa dela, ez? Euskararen jarraipenerako, euskararen handitzerako, eta, bueno, proposatuko nuke izatea ikastolei horrelako, ez dakit, den senperen, adibidez, herri urrats betian egiten dalako, eta senpereko herriari ere aitortza hori egiteatik, edo kolegio berria edo egitekoak dira sehaskakoak eta han egitea, kanbon, edo ez dakit, auskalo. Bideia baditugu, senpere eta kanbo, apunta dezatela, Edurne Pruberri eta esango diegu. Izan daitezke. Eta zuei, non gustatuko litzaizueke zuen esku balego, korrikaren hasiera? Pentsatzen ari nintzen orain. Hasi, bueno, proposamen ona da, zukek esan duzuna. Eta bukatu niri gustuko nuke Araban, berriro, bueno, Gasteizen, bai baina ja agian banatu behar dira lekuak. Trebiñun, adibidez. Bukatu. Trebiñun. Bukatu uste dut orain arte denak hiriburuetan bukatu direla jendetzagatik eta, baina, bueno, izan daiteke, Hortxe. 19. Trebiñun. Hortxe botatzen du, Trebiñun, Ez da proposamen txarra, ez? Trebiñu Araba da eta aldarrikatzeko hain zuzen ere. Aurreko korrika antxe hasi zen, Trebiñun, 17. Eta, bueno, hor dago jendea lan egiten, ez? Eta, utzitan, zuk esaten zu, hiriko kontuak, eta hor gehiago ikusten da, baina badago beste leku txikiak, igual ez dela lan hainbeste ikusten, eta igual garrantzitsuenak ez daki, baina garrantzitsuenetako batzuk badira. Leku txiki hauek egiten dute sare osoa, ez dira bakarrik leku potoloak, baizik eta beste txiki guzti hauek egiten dute posible hizkuntza aurrera jarraitzea. Gero, geografiko alde, gero antolatzaileak egingo dute. Bueno, gaur esan dugu Bizkaian dabilela korrika, Erandion ere izan da, eta aukera izan dugu Erandioko zinegotziarekin hitz egiteko, eta hango irudia jasotzeko. Gaur daukagu hemen atxean txikiak, korrika txikiak, ikastolako mutilek, neska mutilek etorri dira ja. Eta, bueno, gure herrian beti egiten dugu esforzo handia jarraitzeko korrikarekin. Euskararekin daukagun konprometsua berretsi nahi dugula. Erandio ez da herri euskalduna, baina, bueno, gutxi gora bera, pizkanaka, lortzin ari gara gauza asko. Barkietan, kalean ikusten dugu gero eta gehiago egiten duten euskeraz. Eta, bueno, Erandioko jendea, bebai, nabaritzen dugu nola, naiz eta krisialdian egon, euskaltegiko zerbitzuak gehitzen ari direla, eta, bueno, oso puntu ona da hori. Venga, Julen eta manu aurrera! Venga, Julen eta txodizko gizuta kilometro izu bildu, gaur hemen asko zere gehiago. Venga, Erandio zua egin behar duzue! Gora Euskal Langileria! Opa, venga aurrera! Eurrein eta hau betriz, nonda baltaka ikastola! Hemen txegoz, altxagako ikastolako unea! Venga, ikasle horiek! Gora Euskara! Gora altxaga ikastola! Aurrera! Ika! Aktibitate asko egiten dugu, gero eta kultura aktibitateetan sartzen ari gara euskera, a fondo. Eta gero, ez dakit, lehiaketak egiten dugu, aurten, pasaden urtean, hasi ginen haiku lehiaketekin. Eta gero, ipuin kontaketak, gutxi gora bera, zabaltzen ari gara. Eta, ondo ikusi dugunez, ondo emaitza honak ikusi dugunez, jarraituko dugu
beste urtean me bai. Udalean orain dela 5 urte edo, 2008an, sinatu genuen EBPN, Euskarra Berritzeko Plan Nagusia. Eta, bueno, nabaritzen dugu nola funtzionarioetan langileekin asko egiten dugun euskeraz. Erandion ere euskararen alde! Erandion ere euskararen alde! Gure ustez, naiz eta euskara asko ez jakin, nahiago dugu dakizuna ateratzea. Eta hori, gero eta, lehen esan dudan bezala, gero eta gehiago nabaritzen da kalean. Igual, unbetxo bat badaukazu euskal ikastola batean, naiz eta euskara sakondu ez daki, erabiltzen da, bueno, nahi duzuna edo jakin duzuna. Erandioko emakume elkartia, prese korrika utzeko! Gure emakumeen borroka! Animo paro! Venga utzi goiari! Gure eta gora euskara! Erandion ere euskararen alde! Erandion ere! Erandion ere! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Bueno, también nos daukagu! Rokandola, Atletikaren peña! Ana PPU, venga! Korrika, korrika! Rokandola ere euskara! Bai, batzuk egingo dute, daude betik, alkatea, zinegotziak, baina nik aurten aurdun nago eta ez dute egingo, osea, que bueno. Erandion ere euskararen alde! Venga, aire pasa eta pasa! Venga, digital para aurre! Bagoazela engantzagatik aurre! Furgoneta, korrika furgoneta pasatu behar da, begiratu atzera eta egin leku mesedez, egin leku, Angel, Marta, patinetan berzenak! Venga, sartu beste karrilera! Venga, Marcela! Venga, Landiotik Astrabuduraino helduko gara! Bueno, hemen daukagu urrengo leku ere barea! Erandioko alkatea dugu, Joseba, haupa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa! Hor ikusi ditugu lekuko hartzen eta lekukoa ikusten dugun bakoitzean, hemen sortzen da eztabaida bera edo, ze indar daukan lekuko horrek, Maitek ere lehen aipatu du, berak gogoan duela Gasteizen eraman zuenekoa, eta zuk ez dakit aurten hartzeko aukera izango zuen zigor, eramango duzue diputatuek edo... Bai, ia Martina ikusten duen puxkatean. Igual ez, berak hartu eta aurrera ingo du. Bueno, gure Gipuzkoako diputatu nagusia, Martin Garitano, bera, kazetari gisa, korrikan ibilitakoa da, oso gazte gainera. Korrikako ibilbide osoa eginda dago, bi ediziotan. Bai, osoa, kazetari... Prentxan, baina autoz, Kazetari lan egiten, oso gazte zelarik. Eta egit, estimo handia dio korrikari. Eta, aurrekoan ingenuenean ekitalditxo bat, argazki bat ingenuen korrikako arduradunekin. Korrika babesteko. Korrika babesteko, eta, tarte batean egon ginen ekako arduradunekin. Eta, berehala hasi izan kontatzen gauzak, anekdotak eta bar, eta bizi du. Esan nahi eta agian, hartuko du lekukoa eta ez du... Agian ez digu utziko hartzen beste. Baina bai, diputatuak badaude deituta, noski Donostian da eta diputatuak ditugu Gipuzkoa osokoak, orrun batzuk beren herrietan korrika egin dute,
eta, bueno, ezingo dute bihar Donostiara etorri, baina dakidanagatik gutxienez 4 diputatu izango dira, eta ero zuzendariak ere, ez? Ni zuzendaria naiz. Eta, bueno, beste lankide batzuk ere bai komunikaziokoak eta horri izango dira. Eta ero, esan behar da, lehenago, bueno, ez dakit zehazki lehenago den ondoren, baina Aldundiko langileek eta hartuko dutela ere beren kilometroa, haiek egingo dute Donostiako udaletxeko lankideekin batera, eta baita Kutxako lankideek kilometro bat egingo dute. Eta urten lehen aldiz ere, Gipuzkoako batzar nagusiek ere kilometroa hartuko dute, orduan. Hainbat kilometro erosi dituzue urten. Bai, nik uste garrantzitsua dela, ez? Bueno, Gasteizko parlamentuan ere hartu du, eta hori garrantzitsua da. Instituzioak ere, udalak ere, garrantzitsua da, ez? Instituzioak ere agertzea ekimen hau babesten, gure iruditzen zaigu hori nahitaskoa dela. Eta gogotxu, ja. Gero egin behar, gero Donostian egin da gero, altzara, ni altzatarra bai naiz, eta motoz edo bai, hori da, gure herrira, han ere badugu ikastolako kilometroa, eta gero gure Euskara Elkartearena, orduan, trampa inbarko dut, motoz edo nola bait, baina lotu behar ditut. Bueno, zigor ikusiko dugu bihar korrika, baina ez dakigu orain nondik dabilen korrika. Normalean Keparekin hitz egiten dugu, baina uste dut gaur furgonetero badaukagula telefonoaren beste aldean. Gabon, Julen? Gabon zurine. Haupa, Julen, zer, oraintxe korrika utzi barri edo oraindik korrikan nola zabiltzate? Ontxe momentuen utzi barri. Utzi barri. Eta non esan diozu agur korrikari gaur? Basan dotzegu Bermiolako bidean. Hasi da justo euriten, izan da pena bat, zain beste ume esan eta euripean hasi da korrika egiten, anitzi duguz. Baina naiz eta euria egin, korrikak aurrera egingo du. Ia, Julen, kontatu pixka bat, badakigu bi taldetan antolatuta zaudetela furgonetan zoaztenok. Bai. Nola doan kontua? Bueno, egiten dugune da, normalean gitxi gora bera 12-14 orduko txandetan mugiten gara. 14 ordu jarraian. Bai, 8 laguneko taldeak, eta hori, korrika ezin danez gelditu, martxan egiten dugu aldaketa. Hori da. Eta gero, korrikarekin batera, furgoneta bi joate zarete, bat aurrean, bai. Beste atzean. Hori, aurrean joaten dena baiti hori martxa jartzen eta musikarekin eta holan, eta beste atzekoa, bada espadezkoa, eta erosketak egin behar badire, edo gasolina bi joan behar bada aurrean jartzen da, eta bizka bat, martxa hori ez gelditzeko. Eta gero, Andoainen lehengo egunean, uste dute, entrenatzen ibili zinetela, furgoneta martxan da bilela, zela nigo, jaitsi, eta... Bai, hori urtero egiten da, bai. Urtero egiten da, eta gero, kasetariak, igutzen direzen kasetari ere, azaldu egiten dutzegu momentuen. Ikusi dugu, batzu jausten, bai. Bat baino gehiago, segurazki. Ja, 9. eguna du korrikak, zuk orain utzi duzu txanda, bihar non hartuko duzu? Guk bitxeratze hau Markinen. Markinen. Leharti bai barruen, eta, martxa jarraituko dugu Gipuzkoarantza. Hori da. Bai. Eta zure bigarren korrika da, ez da, Julen? Bai, aurrekoan egon nintzen bai, eta pospozik amaitu neban, da oin hau, 9. egunean ja penagaz amaituko dalakoan. Hori da, era bat ler eginda, imaginatzen dut, baina ala ere pena. Abotza urratute guztiz. Atzo dana emon gendun Bilbon, dana. Hori da. Eta gaur egin dugu nahikoa, ze gaur pasada bat izan da, Ezkerraldea, Uribe Kostasoa, hainbeste lagun. Julen, 9 egun honetatik ez dakit, bitxikeriaren bat edo lan zerbait berezia edo sugana heldu dena bereziki? Egunero dire hainbeste, Ontxe bertan be, igo baino lehen Larraurin txokolatea emondozkue, furgonetera entzako, txokolate bero-beroa. Han egon dire errepidean itxaroten, eta txokolatea katxi batzuetan sartute, eta bizkotxe bakaz, eta bai, pasada bat. Bolako hainbeste dauz. Detaileak eta jentearen harrera ikaragarria orduan. Ikaragarria da, bai. Horregatik dago merezi dago, zaitela da suerte bada furgonetan egotea. Ikusten duzu, milek lagun pospozik.
Bueno, Julen, ez dakit emeko bat ematek zerbait esateko daukan, bestela geure aldetik horixe. Animo, gutxi falta da, aprobetxatu azken kilometroak, eta Baionan ikusiko dugu elkar. Bardin, ondo pasau eta Baionan ikusiko gara, bai. Hala, animo, Julen. Ba, hendibili, mozo bat, bai, agur. Ba, hortxe, ez da, furgoneta zuek ere lanean ibili zineten Gasteizen, baina korrika gauza asko eta lagun asko dira, ez da? Eta hortxe tartean, furgonetako lagunak. Gaur Julenekin hitz egin dugu, normalean, Keparekin edo Iratirekin edo Kristina edo Anderrekin hitz egiten dugu, eta badakizue aukera daukazuela aietakoren bat harrapatzeko. Oraindik denbora daukazue, sasoi zaudete, Baionara heldu arte korrika, egin argazkia eta bidali guri eta gure sosketan parte hartu. Korrika abian da. Hamaika telebistako lehiaketan parte hartu nahi baduzu, gure erreportariak topatu beharko dituzu ibilbidean zehar. Atera argazkia edo bideoa eta bidali gure web orriko ikusleen txokora. Opari paregabeak sosketatuko ditugu. 2 pertsonentzako asteburu egonaldia Lizarrustiko parketzeko aterpean. 25 lagunentzako txango gidatua Ataungo Barandiaran museoan. Edota txango gidatua Oñatuiko Arantzazuko parketzean. Kalderapeko jatetzean 4 pertsonentzako baskari ederra. Eta argazki kamera reflex zoragarri bat sosketatuko dugu. Parte hartu ikusleen txokoan. Non daude hamaikako erreportariak? Guk hementxe jarraitzen dugu berriketan, deina denpora aurrera doa, eta nahi eta nahi ez agur esan behar dizuet hiruroi, eskerrik asko benetan gurekin izateagatik, eskerrik asko Zigor, Rakel eta Maite, benetan, plazer bat izan da. Horixe, zuek gogoratu, gure webgunean hamaika.tv-en irudiak dituzuela, herri-zerri atalean, eta gaur bukatzeko Santutxutik, Karmelo ikastolako guraso batek, Aitor Marurik bidali digu bideo bat, baina bihar ere saio izango da, lekukoa Bilbotik Donostiara joan da, eta guk ere horrela egingo dugu, beraz Donostiatik egingo du saioa, Baionan elkarrekin izango gara, eta horixe bukatzeko, Karmelo ikastolako guraso batek Aitor Marurik bidalitako bideoa. Ondo izan, bihar arte eta bitartean eman euskara elkarri. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara dinako askatasunaren aldeko itxak.